Istorio hau Lodosan abiatzen da. Piperrak Nafarroako hegoaldean euskara bizi berritzeko betetzen duen funtzioa argitu nahi dugu. Aritz eta biok abiatu gara fenomeno hau dokumentatzera. Pikillo piperra edo pikilloa, piper gorri bizi mota bat da, mutur zorrotz, kakotua eta agozo min xamarra duena. Jatorria Nafarroako herriberan du, Lodosako eskualdean eta horregatik Lodosako piperra sormarka ere badu. Wikipedian nahiko informazio badago, baina ez du azaltzen zer lotura duen piperrak euskararekin. Pikillo piperretik abiatuko gara beraz. Piper garaia baita. Irailetik azaroa bitarte jasotzen da uzta. Eta jaso eta berehala eramaten dituzte piperrak kontserba fabriketara, piperpotoetan sartzera. Baina lana ez da 3 hilabeteotara mugatzen. Aitzitik, lehenbizi, hazitegietan ereiten dituzte haziak, eta maiatzean landatuko dituzte baratze eta soroetan. Fruitu eman eta bildu bitarte, mimoz zainduko dituzte laborariek piperlandareak. Hazitik hasten da beraz, hazitik eta lurretik. Lurrari ongi errotuta dago Ibaialde ikastola, Lodosako eskualdeko euskaldunen hazitegi eta haztegia. Bertara goaz, piperraren eta euskararen arteko lotura argitu nahirik. Hemen ez du inor piperrik egiten. Gure Ibaialde ikastola txikia da. Momentu honetan 40 ikasle inguru izanen ditugu, 0-12 urte bitarteko ibilbidea egiten. Eta gurea eskualdeko ikastola da, azkenean inguruko herri askotako ikasleak jasotzen bai ditugu. Eta ikastola bat garen heinean guraso kooperatiba bat bada ere. Eta azkenean horrek zer esan nahi du, irakasle, familia eta langileen arteko elkarlanaz hazi eta ezi egiten dugula, ez? Bai, guretzat oso etapa garrantzitsua da. Azken finean aurrak euskararekiko oso fase hartzailean dago, eta horrek ondorioa da aurra euskeran modu natural batean barneratzen edo integratzen duela bere bizitzan. Horrek dakarrena da aurrak euskararekiko lotura indartzea. Atxikimendua, ez, azkenean ere garatzea. Bai, lotura linguistikoa eta emozionala sortzea euskara eta aurraren artean. Eta ondorioz horrek epe luzerako ondoriak ditu. Azken finean aurraren garapen akademikoan eta sozialean. Bai, etapa honi eustea eta ekitea erronka handia da, zinez. Baina, azken finean, gurasoak, langileak ez du lotuta gaude, eta horrek azken finean ikasleen garapenean parte hartzea lortzen du. Lau paret hauetan gehien entzuten den hitza edo gehien entzuten den hitzetako bat, auzolana da. Eta, beste aldetik, zorionez, beste ikastolen eta ikastola mugimenduen babesa eta elkartasuna nabaritzen dugu. Piperrak? Piperra Lodosaren eta Lodosako eskualdearen ikurra da azken finean. Begira, duela 10 urte pasatxo gutxi gora bera, euskaltzale talde batek ideia zoragarri bat izan zutela esan genezake, ez? Zela, Nafarroako hegoaldeko laborariak eta euskera batzea. Eta nola zen kontua, ez? Gure Lodosako piperrak tarteak, produktu desberdinak saskietan sartzea, eta Euskal Herri osoan zehar salduz irabaziak Nafarroako agertzonaldeko ikastoloi, baita ekari eta sortzen elkarteari ere banatzea, ez? Eta, produktu asko tartean gure piperrak ere, Euskal Herri osoan zehar saltzea zuten ideia, auzolan erraldoiaren bidez, eta, hasieran ideia zoro bat zirudiena, ez azkenean ekimen zoragarri bat bilakatu da.
Bai, eta bueno, eskerrak, ez? Gurea bezalako ikastola batean, gure tamainako ikastola batean, etorkizuna bermatzeko eta arnasgune behintzat izateko, ez? Beharrezko ekimena da Errigora, eta gainera hortaz gain, azkenengo urtetako puzkarekin, gure etzatain garrantzitsua den 0-3 espazioa eta etapa ez egonkortzeko balio izan digu. Noski gure helburua autofinantziazioa da, baina momentu hori iristen ez den bitartean ez Errigora bezalako ekimenak beharrezkoak ditugu. Eta gainera, ikastolon eta Errigoraren filosofia guztiz bat egiten dute, ez? Azkenean oinarrian auzolana eta elkarlana bai ditugu. Bai, egia da, azkenean Errigorak 11 aukera, ez? Ireki dizkigu eta horien artean tokian tokiko eta eskualdeko laborari, kontserbera, nekazari desberdinetako arduradun eta langileekin harremanak sortu eta estutzeko, ez? Aukera eman digu eta azkenean horrek herrian ere, herrietan gaude eta horrek herrian ere isla du. Eta, euskara uspotzeaz gain, tokian tokiko nekazaritzari bere lekua emateaz gain, gizarteuna indartzeaz gain, guzti horretaz gain, nekazari eta enpresa txikiei ere haien lekukotasuna aitortzen die, ez? Errigorak. Bai, noski, ikastola zale hoi eta euskaltzale hoi aukera paregabea eman digu produktu hauek eskura edukitzeko. Ara hor, piperrak nekazarientzako eta guretzako onurak ekartzeaz gain, nola eragiten duen Nafarroako hegoaldean euskara bizi berritzeko. Piperrak euskararekin duen lotura azaldu dugu, baina berdin egin genezakeen zainzuriarekin, olibolioarekin eta beste hainbat barazkirekin ere. Eta Lodosako ibaialde ikastolara etorri gara, baina berdin joan gintezkeen Tuterako argia ikastolara, Bianako erentzunera edo Zangozako ikastolara. Oker izendatutako eremu ez euskaldundean kokatzen dira, bai lurrok, bai ikastola hauek ere. Baina Errigoraren Nafar hegoaldeko uzta euskarari puzka kanpainari esker, aurrera egiteko indarra eskuratzen dute. Lurrari lotuta bizi dira hemen, lurrean errotuta bizi dira ikastolak ere, eta Errigorak ongarriztatzen eta ureztatzen ditu, elkarlanaren eta auzolanaren bitartez. Errigoraren bitartez jasotako saskiaren produktuak dastatzen dituzuen bitartean beraz, baduzue zoriontsu izateko beste motibo bat, Nafarroako hegoaldeko baratzen produktuen zapore gozoek eragin dizuetenaz harago. Adi beraz, laster abiatuko da eta Nafar hegoaldeko uzta euskarari puzka kanpaina. Ikastolan edo Errigoraren webgunean eskatu eta ikastolan bertan edo herriko beste punturen batean jasoko duzue. Hone egin da gizuela.